Batugara Lezamako pabelloian, ekipo guztiekaz espliketako 3 hitzetan zer egin behar dan urgentziako egoera batean. Edozein persona jauzi eta konorte barik gelditzen bada gure inguruan, jakin behar dugu. Egin beharreko pausuak direla. Bat, abisatu. Abisatzea gure kontekstuan da bat bira deitzea. 2. Susmoa badaukagu mutil hori, gizon hori edo persona hori konorte barik dauela, hasi behar gara masajea egiten. Masajea egiteko agindua oso erreza da. Eskuek gurutzatu, paparran erdien ipini eta ritmo bategaz 100 bultzakada minutuko sakatu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 30 bultzakada amaitu arte. Zikloak erein eta errepikatu egin behar dira. Eta Lezamako kasuan oso importantea da gure jokalarientzako jakitea nun dauzen Lezaman dagozan 7 desfibriladorea. Egiten dugu hau, pentsatan dugulako eta ziur gauzelako, ekitalditxo honek asko lagunten duela gure edozein jokalariek edozeineri bizitza salbatzeko. Masajearekin ahal dira bizitzak salbatu.